Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Bakoitza bere garaiko. Peru eta Xarif gabonetarako opariak erosten dabiltza kale nagusiaren inguruan. Izan ere, kuadrillan lagun eskutuarena egiten dute. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Asko gustatzen zait gabonetan hiriak hartzen duen kolorea. Neuri ere bai. Baina hainbeste argi piztuta ikusteak zer pentsatua ematen dit. Bai, horretan pentsatuz gero, tristea da hainbeste energia alperrik galtzea. Hori alde batetik. Bestetik, ez ahaztu oso ospakizun kristauak direla. Eta jende askok ez dituela ospatzen. Hori ere horrela da. Eta Berton ere, lehendik ona ohiturak aldatu egin dira. Ez dira ospatzen lehen ohikoa zen moduan. Baina, bueno, Olentzerok eta Mari Domingik badaukate bere kutsu paganoa, ez duzu uste? Bai, eta oparien kontuak kultura asko batzen ditu modu batera edo bestera. Baina urtea bera ere ez da egun berean hasi eta amaitzen bilbotar guztiontzat. Argien alperreko gastu pentsatzen nengoeni. Baina pega asko dituzte Gabonek antza. Gauza guztien moduan, Peru. Pentsatzen ez dugun bitartean, gauza guztiek egiten dute beren bidea. Baina behin pentsatzen hasita, gure ohitura guztiak hobetu daitezke. Seguru antzean, bai. Edo zelan ere. Ez ahaztu zertara etorri garen. Kuadrilla osoa dago lagun ezkutuaren kontuarekin astoratuta. Eta biharko afarian, geure oparia eman beharko diogu geuk ere tokatu zaigun lagunari. Eta? Ez didazu esan behar zeure oparia norentzaten? Ez, 1000 aldiz esan dizut, ezetz, Xarif. Ez diot inori esango. Ez, zera, esan barik, lapiko txiki hori. Ordu bete baino lehenago jakingo lukete guztiek. Konfiantza gutxi daukazu niregan, Peru. Ez da konfiantza kontua. Zergatik uste duzu esaten dela lagun ezkutua. Bada, hain zuzen ere, ezkutuan gorde behar delako nork erosiko dion oparian hori. Zuk zeurean hori egingo diozun esan nahi baduzu? Ondo, baina nik jokoaren magia gorde nahi dut azkenengo momentura arte. Tira ba, goazen geure bidean. Hasieran Xarifek honela dio. Behin pentsatzen hasita, gure ohitura guztiak hobetu daitezke. Denborazko egitura horretan, behin aurrekariak ta atzizkidun aditz partizipioa hartzen du. Beste egitura hauek baliokideak dira. Behin aurrekariak eta rik atzizkia, behin aurrekaria eta ezgero atzizkia, eta behin aurrekaria eta nean atzizkia. Behin erabaki hori hartuta ez dago atzera egiterik. Hau da, behin erabaki hori harturik ez dago atzera egiterik. Edo, behin erabaki hori hartuz gero, ez dago atzera egiterik. Eta, behin erabaki hori hartzen denean, ez dago atzera egiterik. Baina kontuz, adiera horretan ez erabili behin aurrekaria eta la atzizkia duen egitura. Erdal interferentzia duela dirudi. Ondoren Peruri hau entzun diogu. Kuadrilla osoa dago lagun ezkutuaren kontuarekin astoratuta. Baliokideak dira osoa eta guztia. Baina ez beti. Dirudienez, gauza zatigarria denean dira baliokide. Osterantzean ez. Kuadrilla zatigarria da. Ura ez. Honako hitz hauek zatigarriak dira. Beraz, bai guzti, bai oso onartzen dituzte. Familia, talde, goiz, bizitza, urte, mundu. Baina gauza abstraktu ez hitz eginez gero, oso da erabiltzen dena. Isiltasun osoa behar dut. Ezagutza osoz egin ditu txarkeria horiek. Horrez gainera, Peruk beste esapide hau ere badarabil Xarif nolakoa den adierazteko. Lapiko txiki hori. Berritsua denari eta sekretuak isilean gordetzen ez dakienari esaten zaio lapiko txiki.
Horren sinonimoak dira kontakatilu, hitzontzi, berbalapiko eta nontze barri. Adibidez, isildu zaitez lapiko txiki hori, esan zion amamak. Zentzu gutxiesgarria dauka gehienetan. Laguna ez da asko sobea lapiko txikia data. Aberatsa, polita eta gura duzun guztia izango da, baina lapiko txikia. Bukatzeko, Xarifi hause entzun diogu. Tira ba, goazen geure bidean. Tira interjekzio balioko esapidea da, eta ba lokailua lagunduela erabiltzen da sarri. Zentzu bat baino gehiago hartzen ditu, baina testuinguru honetan lagunak dioena onartzeko darabil. Hona hemen beste adibide batzuk. Tira ba, zer egingo diogu? Tira ba, ez zaitez estutu horregatik. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.